Ura da, gu gara. Ibai eta modako arriskuak, sekulakoak dirudite, baina erne. Bidegorria zoragarriak dira, kotxeen erabilera murrizten dute, bizikletaz mugitzea errazten dute, kirola egiteko parada eskaintzen digute, eta planetaren hobe beharrez. Bidegorria ibaiaren paretik, oz zoragarria. Baina... Ibai eremua okupatzea badakar. Txartel gorria! Ibaiari kalte berri bat baino ez. Eta antzekoa gertatzen da ibai igerilekuekin. Edota ibai gaineko terrazekin ere. Naturara hurbiltzen gaituzten ideiak diruditen arren, ibaia porlanezko egiturez jaztea baino ez dakar. Azken finean, kalte eta arrisku berriak. Asmon eta zuzenek, batzuetan ibaiei kalte. Ez dugu herri eta hiri jasangarririk izango, ibaia osasuntsuen alde egin ezean.